Lau minutu barru, kontsolazio txandan. Eta orain parrandatxo egin eta gero erdilotan baldimazara ikusentzule, esan behar dizuegu, kale sosketan datu errepasatu eta gero, lehen kaletik Pasaidon Ibane, bigarrenetik Cabo da Cruz, hirugarrenetik Orio, laugarren kaletik Pedreña, hau da, txanda honetan izango duguna. Esan behar dizuegu gaur eguraldi adituek iragarpenetan aurreratu zigutela, haizea izango genuela, 30-40 kilometro orduko haizea, eta momentuz ez dugu hori, haizeak ez du horrelako indarrik, bi aldiz hartu dugu, 8 kilometro orduko, tarteka boladatxoren bat bai, baina ez horren haundieta indartsua, estropada eremo ikusten ari zarete, baina itxasoa bai, itxasoa nahasia dago, eta lana izango dute, baiatik kanpo arraunlariek. Gure adituaren eritzia, txanda honen hasieran, Jose Luis Erkizia, eguraldi txarra iragarri digute, baina ez dago horren txarra momentuz ikusi egin beharko da gero, honekin ari gara goitzozoan, haizeak nolako joera hartzen duen, ez da? Bai, dudarik gabe garrantzitsua da haizea eta eguraldian egoera lanerako, ez? Gainekoan ikusten dugu denboraldian zehar talde bakotxa non dagoia helmuga honeta iristeako, eta horre baldintzak, esaten den bezala, baldintzatzen du estropada bera eta lanerako lekua. Gehien bat itxasoz bezala lanerako, ikuskizun polite emateko modua, eta leku batzutan trebesiak usteko modukoa da, eta nik uste dute eragin txarrena haizeak egiten dula, ez? Eta hoi da, momentu batzutan geldiune bada, bestean bortizki arrotzen du, eta ikusi behar betiko zalantzak, ez? Eguardi aldeare eguraldia txartzen dunez, ikusi egin behar ze momentutan txartzen dunez, batzui mesede, beste kalte egiteko txanda batzuk amaitu eta besteak azteko momentu horretan noiz egiten duen, hori betikoa, ez? Ikusteko gaude. 2 minutu barru hasiko da, kontsolazio txanda, eta delegatuen armailan Koldo Aldalur lankidea dugu, bera kontatuko digu, nolako eritziak izan dituzten hemen delegatuak, bildurik dituzue, eta hauekin da, Koldo, eguerdion eta aurrera. Eguerdion, Mikel, hemen urduritasuna da hitz nagusia. Askotan aipatzen dugu, baina egia da, eta gaurkoan are eta gehiago, itxasoa dagoen bezala dagoelako, eta gaur kale zozketak zerikusia handia duelako, denak adi begira, ez dakit ze arazo izango diren, denak behar den lekuan jartzeko ere, baina orokorrean ikuste ez bakarri bigarren txandakoak, lehen txandakoak ere urduri daudela gainontzean, aipatu dugun bezala, ez da delegatuen bileran ezer berezirik gertatu, eta beraz, hemendik aurrerakoak itxasoan izango dira, bukatu dira bulegoetako festak, eta hemendik aurrera itxasoa, arraunlariak, traineruak, hauek izango dira protagonistak. Ari dira, lau ontziak epailen agindutara kokatzen, lehen kaletik Pasaidon Ibane arituko da, patroilanetan Guillermo Somoano erreka ontzian, eta prest da hartu du estatxa, bigarren kaletik Cabo da Cruz, Jose Luis Quintanz patroilanetan, hirugarren kaletik Orio, Oscar Rodríguezen agindutara, eta amabiak oraintxe izango dira, Erne, laugarren kaletik Pedreña, Borja Gomez izango da patroia. Eta zintzo demonio kokatu dira lauak, Koikaldean orduzue lehiatilean epailaren ontzia baita ere, eta denak pronto dira, denak prest, azken adostasunak eskatuko ditu itxasoko epaileak, Erne, badoaz, abiatu dira Jaun Andreok, bigarren jardunaldia martxan da, Donostiako 110. Bandera jokoan dago, eta hau diot, gerta daitekelako kontsolazio txandako ontzi bat garaile izatea, bigunetako demorak batu eta gero, hemen dena gerta daiteke, eta guztiek dute bandera irabazteko aukera. Hasi dira lanean beraz, lehen kaletik Pasaidon Ibane, bigarrenetik Cabo, hirugarrenetik Orio, laugarren kaletik Pedreña, gogoratu lau hauen artean, Pedreñak duela lehen jardunaldian denborarik onena. 12 segundo Oriori, 14 Pasaidon Ibaneri, 23 Cabo da Cruzi. Ea GPS-aren datoak gure
pantailan, barne pantaila honetan Laster ditugun. Badoaz lauak, momentuz helikopteroak emandako erreferentzian iruditu zait laugarren kaletik doan ontzia, Pedreña pitin bat atzerasiago dagoela hasiera honetan, baina hau hasi besterik ez da egin. Oriotarrak ere hor dituzue. Sosketa bidez gaur hori egokitu zaio Euskal Telebistaren kamaratxoa barruan eramatea, baina egia ezan estropada eremu hau zaila da arraunlarientzat, baita ere gure teknikarientzat. Aurreko asteburuan traineru barruko kamaren seinalea ezin izan genuen hartu eta gaur ere momentuz baditugu zailtasun horiek. Baina kamara asko ekarri ditugu eta borondate gehiago oraindik zuei behar bezalako emanaldia eskaintzeko. Hor dira txandako bi favoritoak, kontsolazio txandako bi favoritoak, Orio eta Pedreña, momentuz tosta pare bat bai Oriotarren alde baserri. Bai, hirugarren kaletikan Orio ikusten da zertxo bat aurreago, dudarik gabe joan den igandean egindako lana hobetzeko asmotan eta beren burua eta zalegoari pixka bat ez dagoela lehengo igandean egin zuten lana beren neurriko izan eta beren lekuare ez dela hori erakutsi nahiean, ez? Orain ikusten dugu ikuspegi horretan, ia ontzian 3 laurden aurrea dudarik gabe branka hori iesi egina. Eta orain da, nik uste dute, helmuga punto txarrena hemen da ontziarentzat, ez? Hor, Uartea eta Akuariun arte hortan horre ikusten da aparra txuri-txuri, olatu korpuskatzen dula, zikinena hor dago, eta hemen helburua dudadik gabe da, leku hau pasatzea, urik sartu gabe, eta beste helburua garrantzitsua da talde guziantzat, ondo libratza, arrauna ondo libratu, belaunak eisterretako hortan ez, jotzea pibortak, eta arraun garbi egitea eremu hau, trozu hau pasatzea alden garbiena, ez? Ikusi ze irudi polita, zoragarria, punturik gogorrenetarikoa da hau, Orio buruan da, Orio kontzi bat hartu du, eta GPS-ak zoritxarrez gaurko itxasoarekin eta gaurko egoerarekin, erdipurdi batzuk behintzat, beraz erdipurdi ematezkeotan, hobeda ez ematea, eta lege zarrera estropada jarraitzea baserri, ontzi bateko errenta Oriotarrentzat. Gero Pedreña eta Kabo atzerasiago Pasai Donibane. Batetik hori, kalean eraginare hor dago, Pasai Donibane lehengo igandean eta gaurkoare lehenengo kalea egokitu zaio, garai batean San Pedro ibilbidea esaten zen, aurten Pasai Donibanen ibilbidea da, bi egunetan kale berdina izatea. Hori jo berriz, 3. azun lehengo igandean eta gaurkoan ere bai, Kabok 3. eta gaur 2. eta hor dago, Pedreña 2. egintzun joan den igandean, eta gaur 4. ikusi behar horre nola erantzuten duten, eta dudarik gabe hori jo aurretik da. Helikopteroak eskaintzen digu erreferentzia hau, EPC-ak utxegin duenez, lege zarrera katamaranarekin emango ditugu alik eta referentziarik onena, eta baita helikopteroarekin ere, aurreti dira Oriotarrak, arantza barruan dute, eta amorruz ekin diote gaurkoari, lehen jardunaldian izandako porrotaren ostean baserri. Eta nahiko dute, pixka bat hori, naizta gaur orezko txandan arraunik egin baino, zailkapen orokorrean orezko txandan geratu nahiko dute, dudarik gabe Arkoterekiko 18 segundora daude, Arkotek 4. egintzunez, eta pixka bat hori hobetu nahiko luteke, eta beti aipatzen duguna, txanda baten irabazle eta beste txanda baten azken postuan egiten dunak horre diferentzia gerta daiteke, Orio 3. kaletik ari da, eta ikusi nora joan den orain Cabo da Cruz. Gaur patroilana dago, eta arraunlarientzat ere, galtzak betelan estropada honetan. Polita dago, txarra ere ez, baina oso nahasia bai baserri. Ikuskizuna emateko punto, nik uste esango nuke punto masimoan gehiengoan bezala, hortik aurrea zakarrek litzateke, eta trabeska batzuk ikusteko, eta ilunago izango litzake gauza. Hemen dago hori, pixka bat ustartu berra, teknika indarra, eta arraunlaian helburua eta lana, arraunak libratzea balin bada, arraunka da bukatu eta gero beste hartzeko momentu horretan, lemazainan lana dudarik gabe ontzia ahalik eta zuzenena eramatea, eta itzulerako luze horretan dauden baga eta olatu horiek alden geina hartzea. Oriok, errenta ederra lortu du, 3 traineru bai behintzat, 2. posturan
Pedreña, hirugarren Cabo da Cruz, laugarren, beste ontzi bat edo bi galduta, Pasai Donibane. Hemen dituzte oriotarrak, Rodríguezen agindutara. Badirudi mikro hori ongi da bilela eta saltu egingo dugu oriotarren trainerura. Horre ikusten da kontraurrekoak arraun utzi du, agian banketako tostan edo zerbait gertatu zaio, hor ikusten dugu Bai makurtuta. horixe, arazo latza. Eta bat gutxiagokin hor dagoen denbora, ez? Arazo latza hor ikusi, arrauna solte. Arazo handia izan dute hor oriotarrek. Eta gora berak txiki traineruan. Arraunari guztiek badute egoeraren berri, jakina hori berehala zabaltzen da, oilu egin, zer da, hau da, orain bai, badirudi baietz. Baina segundo batzuk joango ziren, ez ditut izango, 2, 3, 4 zenbat, baina batzuk bai. Eta taldean urduritasuna, ez, konpondu daiteken edo ez, jakin arte, ez, ikusi da hor, bai konpondu dula, eta hori da, hemen horrelako eguraldiakin, eta betikoa, ez, amaitu arte ez da jakiten ze gerta, eta pentsatu, ez, demoraldi honetan zehar horrelako gauzak gai dira gertatzen, arrauna puskaketak, aurrekoak ureta eroritzeak, eta alde horretatik esan daiteke, istripu urtea dela, ez. Dena nahi dugu, pixuarina, hau dala, bestea dela eta dena ezinezkoa da. Orain txari dira egiten txarra nagusiari begira, zosketa. Ondo aldanutak emango dizkigutatuak. Bin bitartean kontsolazio txandan Orio buruan, bigarren Pedreña, hirugarren Cabo, laugarren eta pixka bat errekuperaturik lehen kaletik Pasai Donibane. Mikel, eta albiste hauxe da. Batzuk ez dute gustora entzungo, beste batzuk ikaragarri gustora. Lehen kaletik Castro. Bigarrenetik Astillero, elkarren ondoan beraz. Arkote, hirugarren kaletik eta laugarren kaletik Hondarribitarrak. Ara bat, denboraldi osoan zehar, gehienetan kalerik eskasena izan dute Hondarribiarrek, eta gaur sosketa Hondarribiarren aldekotzat hartu beharko dugu, gero ikusiko dugu, zer gertatzen den txanda nagusian. Orain, ari gara bai jarraitzen, zuzenean kontsolazio txanda, 8 minutu eta 17 segundu lanean hasi diren eskerostik, eta momentuz gauzak GPS-ari dagokionez ez doaz nahi bezain ongi, ez estabil sistema informatikoa, auskalo, gaurko itxasoarekin da gaurko egoerarekin zer gertatu den. Bigarren txandako kale zosketa hori da, lehenengotik Castro izango da, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Arkote, laugarren kaletik Hondarribia. Estropadaren buruan hori jo, lan serio egiten baserri. Lan serio egiten, horre leheno momentu horretan ikusi dugun akatzaz bastarrea, hori, pixka bat datorren igandean, joan igandean emantzun itxuro hobetzeko asmoz, eta dudari gabe, honei esateatik bezala konsolazio txanda esate zaio, baina zu leheno aipatuzun bezala, hemen aukera, hemengo taldeakoak ere badaukate, aurrera egiteko zailkapenean edo banderi irabasteko, eta hemen ez dago ezerre usteko, talde bakotxa non dagoen erakusteko lan egiten da estropada guzian, egia da gaurko honekin pixka bat lasaitu edo egiten dela arraunlaria, zalegoak eta denak estropada bukatu ondoren, baina oraindik ez dela bukatu, oraindik estropadatzuk geratzen die, puntu batzu daude jokoan eta amaitu arte burruka egin behar da eta lan egin behar da, ez. Bai, horixe, azken minutuan erabakitzen da dena, aurrez ez. Aurrez argitu bai, baina erabaki ikusi duzue. Orio buruan, abantaila ederrarekin, eta oinetako kostak ez dakit krak egin duen, edo gutxienez askatu arindu, eta zailtasunak izan dituzte. Baina, hor dira errekuperaturik, estropadaren buruan, eta kanpoko balizaren bila, oriotarrak, txiki, traineruan. Oskar Rodríguezen agindutera. 10 minutu eta 12 segundo. Marka gora eta markak bera garrun gara baserri. Agur. Gaur ez dutuzte markarik izango. Aukerona zegoen, lehengo igandean egindako denborak ikusita eta gaur itzazo hobexiago zegoen, hemen egin ditugu kalkulu batzuk eta bi eguneko rekorra apurtzeko ere 19:44 eginezkeo denbora puska bateako rekorra denbora usteko modukoa zela, baina gaur itzazoa dagoen bezala ez iruditzen horrelakorik egiteko gai direniko. Bado hori jo.
bigarren balizaren bila. Helikopteroaren bidez jarraitzerik badugon. Inba mugituta ere iruditzen zait badagoela, barrurago. Bai, mesede hori jokoarentzat, zertxo bat nabarmen ikusten da, zertxo bat motxago dago. 11-0-2. Orain Pedreña. 11-13 Pedreñaren zat. 11 segundo gehiago beraz. Kaboren zat, 11-21. Eta Pasaidonibarren zat, 11-23. Bi hauen artean burruka dago, hirugarren postuari begira, Nartz Gereñok esan digu, hasieratik hori zela asmoa. Behin-behineko demorak dira, Euskal Telebistak harturikoak, aldugun neurrian, gaur, guztiontzat ditugulako, guzti baino zaitasun handiago. Horiok markatu du demorarik onena, 11 minutu eta 2 segundo, hori da, guk hartu dioguna, eta tartea, 10-11 segundo hori joke Pedreñari, Pasaidonibane, 21 segundora, eta Cabo da Cruz, 21 ingurura. Hemen ari gara berriz ikusten, katamaranak emandako ikuspegitik, bien arteko diferentzia. 11-0 epaimaikoa izango daun nonbait, hori jorentzat, 11-13 Pedreñari, 11-24 Pasaidonibanek eta Cabo da Cruzek 11-26. Bai, eta horri irudietan ikusi dugu bigarren kaletik Cabo da Cruz, Iaboga iruditu zai zabaltxiago mandugula eta baino beti ikusi dugu aurrekoak bate arraun txiki hori hartu egin gabe, agian hori, abiadura pixka bat hartu, zabaltxiago hartutare eta hirugarren laugarren kalearuntz utzi ontzila juten, aldeen gutxien gelditu hasi gabe arraun txiki horrekin. Eta hori jok errenta handia du, eta Pedreña ordea iruditzen zaite hurbildu baino gehiago atzeratu egin dela orain bigarren luze honetan Jose Luis Erkitzia. Bai, eta oso desberdina dira, beti gertatzen da, eta horrelako itzazokin gehiago, lehenengo luzea eta bigarrena, lehenengo luzea lehen esan duguna, alik eta lan txukunena eginez bai, baina urik sartu gabe eta helburu horietako hori da, eta lehen esan duguna, arraunak eta ondo libratu hartzeko garailean, trabatu gabe. Eta orain beste historia bada oso desberdina, lemazain lana, izugarria, eta olatuak hartzeko gai diren edo ez, hemen ikusiko da luze honetan, eta gerta daiteke hori aldaketak, lehenengo luzetikan bigarren honetan. Kabo ari gara ikusten, eta Kabok gaur lehia du Pasaidonibanerekin, azken postu horretatik iez egiteko, eta Kaboken ordezkariarekin Araceli Fernandezekin da koldo. Aldalur lehen Galiziarren iritzia dugu entzun kaian, eta hemen guztientza zabaldu nahi dugu lehiotxoa eta gure mikrofono aurrera. Araceli, buenos días. Hola, buenos días. El farolillo rojo suena bien, pero no es un buen puesto. No, supongo que bueno, superaremos en la tanda de hoy posiblemente a Costape, todavía falta mucho, pero creo que la diferencia no va a ser suficiente para hacernos con la segunda plaza, por lo menos en estos momentos, las referencias que vamos viendo. Y bueno, pues más o menos ya estaba decidida la regata la semana pasada. Creo que para nosotros ha sido una alegría por tercer año consecutivo entrar a esta final y bueno, pues a disfrutar la regata y a remarla, ¿no? Porque no éramos aspirantes a ganar la bandera en ningún momento. Pues tú lo has dicho, a disfrutarla. Venga, un saludo a todos. Lanak Pedreñako patroiak, hor dira, eta koldo Aldalur lankidea ere, delegatuen armailatik itxaso aldera joango zaigu. Bukaeran, entrevistak itxasoan bertan egiteko asmoa dugulako, eta gaurko egoera ikusirik, hobe izango da lehen bailen toki egokiak hartzea, koldo? Bai, hor barruan gero lanerako ez da erraza izango, eta leku desente zamar bat hartzen badugu, gure ikuslei alik eta elkarrizketa beroenak eta ederrenak eskaintzeko moduan garen. Iruditzen zait, ez da gizarreti, Mikel, baina gaur izango dela. Hor giro berezi xamarra bukaera horietan. Ea ba. Orio buruan da, kontsolazio txanda, kontrolatzen ari da, kontutan izan lehen jardunaldian Pedreñak 12 segundu sartu zizkiola hori, eta gaur oriotarrek helburu nabarmena dute. Txanda hau irabazi, eta zelkapenean, aldala postu bat, zein edaki gehiago, itxaropena izango dute, goruntz egitea baserri. Bai, dudai gabe, txandakide hauen helburu hori da, txanda alden hobekien bukatu,
txukunena bukatu eta beren lana ondo eginezkio gero beste txandakoak bera jarriko dute beren lekua. Norberak lan txukun bat eginezkio konten geratzen da eta besteak hobeago egiten badute zoriondu. Dudarik gabe bakotxa bere buruakin konforme eta gustoak geratzeko modukoa. Hemen posizioak, estropadaren buruan Orio, baina iruditu zait, hemen atzekaldetik badirela nobedadeak eta ontziren bat gogor datorrela. Ea, ikusi, Orio, hor Pedreña, iruditzen zait, desiente urbilduta, Jose Luis Erkizia, diferentzia, orain jan egin dio Pedreñak hori, ala dirudi behintzat. Cabo da Cruz isla aldera joan da. Hemen dira Oriotarrak. Entxa dezakezue ikusentzuleok, gaur guztiok dituguela zailtasunak, ematen du urte batzutan atzera egin dugula baserri. 8-10 urte atzera eta legezarrera ari gara estropada jarraitzen. Baina baldintzak hauek dira, eta hauek bestetik irudi politak eta ederrak ere ekartzen dizkigute. Begira, estropadaren buruan Pedreña iruditu zait lehen, poparian hobeto zetorrela, eta hortxe dira biak parean, baina Pedreña orain poparian ongi dator, ziztu bizian dator gainera, eta ikusi nolako tartea jandione hori. Biak orain hor leia bizian, eta ikusi egin beharko da norden nagusi bi hauen artean, orain dikan lanerako asko falta dute eta 17 minutu eta 42 segundu. Konsolazio txanda hau hasi den eskerostik, ziaboga ostean Pedreña pixka bat atzeratu eginda, baina gero errekuperatu ere bai, eta hemen olatuaren arabera posizioak asko aldatzen dira baserri. Ikuspegiare ez da jatorra, agian orain zertxo bat atzeago dola iruditzen da. Orio, Pedreña, behitu orain olatuarekin Pedreña. Izugarrizkoa, Eta orain di jokuan asko dago, horrelako olatu batzuk batuk hartu eta besteak utzi dabiltzatela txandakatuz, hori aprobetxatu alden hobekien egin, eta hor pentsatu zea aurrera kada egiten den momentuotan ikusi dugun bezala Pedreñana, Eta delegatuak eskaturik eta baita ere itxasoan hor da agindu zehatzak eman dizkio Pedreñari. Ezin du ontzia kontrolatu Pedreña. Nik uste palak gurutzatu direla, eta momentu batez Pedreñakoek utzi egin diotela hori hor leku hartzen. Pedreñako patroiak Borja Gomezek uste dut ezin izan duela ontzia kontrolatu. Netzako hori jo izan da, Hala iruditzen zaizu. Hori jo kolatu hartu du atzetik eta gainea juntza jo, Nik uste atzetik epaileak agindu eman duela estriborrera, Hala iruditzen. Eta agindu hori Pedreñako entzatzela iruditzen. Baina, hor erdian kokatu da orain edo kokatu nahi du bere ontzia itxasoko epaileak. Eta hor doaz, bien arteko lehia ikusgarria baia barruan orain. Ikusten dugu hor Oskar Rodríguez, kaela hielu eta hor dago garrantzizko maniobrak egitea, lana egitea, eta hor oso arduratsua izan daiteke horrelako joera bat ondo ezaintza, dudarik gabe hoiek ikusita aukeratu du berak ateratzea hurrengo txandan aterako den Castro, horrelako gauzak gerta ez da egin. Hori ari nintzen pentsatzen, non dira 2 segundoak nolako balioa dute, 2 segundo beti dira 2 segundo, baina hau ikusita utxetik astea bezalaxe izango da gero txanda nagusia. 3. Cabo dator, hala iruditzen zaitu Urruti irabintzat, eta 4. Pasai Donibane. Orain hori agindua. Galtzak bete lan bientzat eta baita ere itxasoko epailearentzat. Esan dugu eta mundu guztia daki hori, lemazain lan izugarria dela hau, eta esan orain dauden leku honetan ez dela inbeste arazo, orain arteko horretan izan dela, eta ikusiko ditugu horrelakoak. Eta Cabo oso ongi datorre poparian orain errekuperatu eginda, 3. dator, atzean utzi dute Pasai Donibanekoen erreka, eta hauek ere abilak dira, baina txanda irabazteko lehia bizian dira Orio eta Pedreña. Orio berriz ere buruan kokatu da, eta orain azken olatu hartu nahi dute. 20 minutu eta 44 segundo orain, laren hasi diren eskerostik. Oriok irabaziko du, ala dirudi
kontsolazio txanda, olatu gainean nahi dute Oriotarrek, baina Pedreña ere hartu nahian dabil. Hau emozioa, hau ikuskizuna. Biak, Orio, 21-0-3, Pedreñak 21-0-4, behin-behineko denborak dira, guk harturikoa. 21-0-3 Oriok, 21-0-4 Pedreñak, beraz zailkapenean Pedreñak dio bere 5. postuari. Eta orain Kabo, lanak amaitzen, oraintxe amaitu du Kabo, 21-11 behin-behineko denbora. Eta amaitzen baita ere Pasai Donibane. 9 segundoko tartea izan zen aurreko asteburuan bien artean, orain 21-49 Pasai Donibanek. Eraz Kabok sailkapen orokorrean postu bat jan egingo dio Pasai Donibaneri, 7. abintzat bai. Txanda ikusgarria izan da hau, Oriok irabazi du